liburu baten aurkezpena egitea dagokigu. Kasu honetan Urretxuko balioak izeneko liburua daukagu eskuartean, eta bere egilea eskubita daukaten Peio Galvez da, urretxuarra. Urretxun jaiotakoa, baina gerora badakizute Zumarraga Hitzara bizitzen joan zela. Psikologian lizentziatua da bera, eta urte askotan egonda lanean Arrasate inguruan, hango kooperatibetan, eta batez ere bere mundua komunikazio munduan aritu da, alde batetik Eusko Legebiltzarrean 2005 garren urtetikan aurrera. Ondoren, patuz edo zoritxarrez kartzelatik ere pasatua bada, 2006 garren urtean, hain zuzen ere, eta urte eta erdi inguru pasa ondoren, atera, eta bere betiko arloan lanean aritua izan da komunikazio munduan. Gaur egun, Donostian bizi da, hain zuzen ere Foru Aldundiko komunikazio alorrean lanean ari delako. Ikusten dezute, kurrikulum zabala daukala Peiok, baina pixka bat, liburu honen jatorria edo esplikatu nahiko nuke izan ere, guri tokatu zaigu legintzaldi honetan liburu honen aurkezpena egitea, baina liburu honen jatorria berez ideia aurreko legintzaldiari dagokio, bertan legintzaldi planaren ildo estrategiko baten baitan agertu zen Urretxuko identitatea sustatu, sendotu eta indartu barzela, eta horrelako hitz potoloak agertu ziren, eta nolabait nahi izan zen bertako urretxuarren balioak zeintzu ziren aztertu. Bai, urretxuarrak besteekiko ea zeozer bereizten gintuen, hori baten bati, nik uste baten bati baino hori buruti pasatu zaiola, ez gera hain bereziak, baina baten bati okurrutu zitzaion hori. Eta bestalde batetik nahi izan zen baita ere ikusi urteen poderioz urretxuarren artean hainbat elkarte eta hainbat asoziazionismo motor indartsu horren baitan zerk batu izan gaituen eta gaur egun daukagun balore krisi horren baitan zer gelditzen zaigun bertan, ez? Hau da, aprobetxatzeko moduan. Beka deialdi bat egin zuten horretarako, Peio bera bakarrik aurkeztu zen beka deialdi horretara, eskerrak, eta urte luze baten ondorion lan mardul bat egin du, eta lan mardul horren baitan, nik uste berak esplikatuko dula, prozesu horren baitan zenbateainoko ekarpena egin dio Urretxuko herriari bat, alde batetik datu bilketa oso bat egin duelako, soziologikoki asko landutako datua daudelako, bestalde batetik ikutu dituelako hainbat elkarte desberdin nolabait urretxuri asko eman diotenak batez ere elkarteak elkarte horretako pertsonek, eta pertsona horietako askori elkarrizketak egin dizkie, eta horiek, erreferentzia horiek hemen liburuan azaltzen dira, beste hainbat anekdotaz aparte. Guk esan behar dugu, liburu hau, hemen egotea, ikusten zuten liburu oso ederra dela, polita izateaz gain, ekarpen oso polita egiten diolako urretxuri. Esan behar dugu orain, hau, hemen dauden ideia hauek praktikara emateko asmoare badakagula, eta bi ideia jarri nahi ditut mahai gainean, bat, Urretxuko udalak egun ezarrita daukan parte hartze prozesu horren baitan, hemengo balio guztio hauen ezaugarriak hartu dira oinarritzat parte hartze prozesua martxan jartzeko, eta berriro ere herritarrengana hurbiltzeko, eta nolabait, praktika demokratikoak edo pixkat guk ere martxan jartzeko, herritarrengana eta herrigintza indartzeko, horretarako balio izan digu, liburu honek, liburu hau irakurrita. Eta bestalde batetik iruditzen zaigu badagoela hor beste bide bat, hezkuntza munduan edo modu pedagogiko edo didaktikoagoan edo hemen azaltzen diren hainbat ideia eskolartean zabaltzeko, eta benetan Urretxuko esentzia izan diren hainbat herritarren izenak eta anekdotak eta historia, benetako historia erreala Iparragirrez haratago ezagutzeko. Eta iruditzen zaigu hori oso interesantea dela, eta liburua oso erraz irakurriko dezutela, benetan oso interesgarria delako.
Nik eskerrak eman nahi ditut, alde batetik, aurreko legegintzaldian ideia okurritu zitzaien aurreko legegintzaldiko kide guztiei. Beste alde batetik, jarraipen batzorde bat egon duzan, Eguzkine plazaola Miren Josu Aranburu eta Gorka Armendiak eraman zutena, nola ez, Miren Kastillok zuzenduta. Eta baita ere, ez dugu ahaztu behar, nik aurreneko aldiz liburu hau folio mordoska batetan jaso nuela, eta sorpresa oso ona eraman detela gaur horrela ikusi detenean. Honen atzean txingurri lan handia dago, txingurri lan handi hori egin duena bat hemen eserita daukagun Iñaki Bastarrika da. Berak sekulako lana egin du, eskua sartu dio eta nolabait boligrafo gorria, berdea eta urdinak denak erabili ditu eta txukun utzi digu. Eskerrak eman nahi dizkiot Iñakiri. Eta bestaletik, diseinua egiten, uste, sekulako artelantxoa egin duela hemen azaltzen den, bai maketazioan Eider Repelde, eta liburuan diseinu eta iruditan aritu den Miren González. Miren González, garai batean, orain dela gutxi eduki dugu hemen esposizio batetan, Juan de Lizarazun, eta nik Peio zuri eskerrak eman naizkizut, egin desun lanagatik, zorionak, eta zuei, nahi zutenean irakurtzeko, hemen dituzuela aleak, eta zabalduko ditugula alik eta denda, inprimategi eta aldiren toki guztietan. Bai, hoixe bera. Peio nahi zunean, zuk. Nik uste dut, bakoitzak irakurtzen duena behintzat, izango du bere herriari buruzko beste ikuspegi bat lehen ez eukana, eta hori printzipioz positiba ditu zait. Eta gero, batez ere, nahi nuen ere bai, elkarte horiei, herrian dago elkarte horiei, beste tresna bat eman, beraien lana ezagutzeko, beste lana ezagutzeko, eta nik uste dut oso importantea da, baina arteko elkarlana ere gazteko, baina batean, edo azkenean herria egite dutena beraie direlako, elkarteak, herrian dagoen elkarteak. Eta hortzik abiatuta, pixkat gaur hori nahi detena da hori, hiru fasetan edo hiru puntuak aurkeztuko ditut, lehenengo metodologia, ez dizuet nizton txepa emango, baina nik uste gero lan ulertzeko importantea da metodologia hori buruz zehoz esatea, eta gero, urrutxu gero nola egin deten, datuen aurkezpena, Euskal Jaia urrutxuko evoluzio soziopolitikoa, eta gero ondorioak, nire ondorioak botako ditu. Balioak, herri baten balioak nola definitu, ez daude hitza, ni nintzen behiratzen, ez daude holako lan gehiegi munduan, eta ez dakit Euskal Herrian batzuk bilatzeko egun gara eta ez dugu aurkitu. Orduan, iaia zerotik hasi gara. Badaude noski balioen inguruko 1000 lan, baina justo herri txiki baten inguruko liburuak ez daude, azterketak ez daude. Orduan, hortik abiatuta, posterotik hasi ginen, zer dira balioak, balio sozialak, herri baten balioak zentzuk izan daitezke, eta gero, hori, gure galdera zen, zein da sujetoa, ez? Porque balio pertsonala definitzeko argi dago, norbanakoa da balio horren sujetoa, eta ni balio batzu ditut edo bestea, baina herrian zintzu dira. Biztanle guztiak edo zein, eta orduan hor, zareki genuen hori, sujetuak elkartea direla. Herri bezala funtzionatzen dutenak hori dira. Hor dago maila bat, eta hori izango zala sujetoa, eta hori lantzen hasteko, balioak lantzen hasteko, hori izango zen abia puntua, ez? Hortik abiatuta, zintzu zian balioa zen urrengo puntua, ez? Elkarte horiek jorratzen ari diren balioa. Erlijiotasuna, euskaltasuna, zintzo baldin badago euskararen alde lan egiten, suposatzen da balio hori, definitu dugu euskaltasuna, jorratzen ari dela herrian. Horretxo eskola eta naziotasuna, beste elkarte batzuk daude, eta suposatzen da, horiek jorratzen ari dira herrian. Kaizanetasuna, karrozela jarritu, beste batzuk daude, hori, elkartasuna, harintasuna, kiroltasuna, azkenean hori izan baldintza, ez? Talde bat egotea horratzean, balio hori jorratzen herrian eragiteko. Azkenean da eragitea. Gero udal jarduera
Claro, udala ere bai da talde bat lanean nahi dalak eta mila gauza egite dituela, baina kanpo utzi dugu, ze, bueno, pues, lehenestu dugulako, beste, herritik sortua izatea, autonomoa izatea, politikoki, irabazi asmorik gabekoa ere, ze, claro, irabazi asmoak badin baditu, pues ja, balioak badira, azkenean, batekinen lortzea, ez? Orduan, hori, pues esan batere argi ikusten, da orduan, hori eratu dena. Gero, ere bai, utzi zeuden bakarrik urritxuko taldea direna, instrument taldea, beste batzu, baina justo hemen dauden talde gehiena Zumarrakoekin daude. Osea, ez da urritxuko bakarrik, Zumarrakoak izaten dira, beste leku, beste bestea. Orduan, hor saiatu gara, hor da distorsio bat ere azterketarako, eta saiatu gara hemengo urritxuko partaiekin hitz egiten eta urritxun egite duten jarduerari buruz azterketak egiten. Gero metodo diakronika erabili dugu, esan nahi du horrek, bilake historikoa aztertu dugula. Hor, zegoen metodo desberdinak, eta hartu detena da hori, ez? Hartu balio bat, eta ikusi nola garatu da historian zehar. Lehen horrera, noski ez, gero karlistak arte, hor, jendea txiki bat zen, eta, bueno, kasaritza, eta hortan oinarrituta, gero gerra karlistak, kriston gogorra izan zirela urritxorako, hemengo kaleen izena, Jauregi, daukago Paragirre, oso importante izan zela urritxorako garai hori, eta horregatik, beste mugarri bat. Zer esanik ez, gerra zibila, zazpildako, gain dela gutxi emendu ditugunak, kriston gero gerra zibila ostean, kriston represioa, hemen kriston beste mugarri batek, gero berrikuskundia jartzen dugu, hor, tortzen dira torkin pila bat, hemengo biztanlea irkustu egiten da, eta horrek ere bai eragin bat dauka balio guztietan. Gero frankismoa bukatzen da, Gernikako astutua jarri dugu, eta gero horrengo egoera, gutxi gara bera ziklo berri batera zitu dugu, baina hori ere bai hori izan deke interpretazio bat, eta bakoitzak ikusiko du. Eta gero, Euskal Jaiari inguruko, hasieran ez zegoen pentsatuta Euskal Jaiari buruz kriston azterketa egitea, baina hasi ginen bizkate ikusten eta esan genuen behira. Hemen balioak aztertzerako orduan, zerbait baldin badago urritxun, balioen erakusleion bat baldin badago urritxun hori da Euskal Jaia. Urtero, karrozak ateatzen dira, kuadrillak egiten dituzte karroza nahi dutenak, inor behartzen karroza bat egitera, azkenean ateratzen zaionak barrutikan, eta hortikan ateratzen da, ze inkietude, balioa jorrotan ditu duen, edo azkenean zer dagoen hor atzean herrian, ez? Orduan, oinarrizko zutabe bat da lan honetan, eta nik uste, konklusio asko atera daitezke karroza guztien gaiak aztertzen baditugu. Egin dugu hartu genituen Gotzon Aranbururen helburua eta Pello Gonzaleren helburua, hor agertzen dira karroza guztia, bakoitza bere gaia azaltzen da, eta hori dana 300 karroza horiek hartu ditugu, 50 urte hauetan, eta gaiaz sailkatu, eta pixka gero, egin dugu pixka sailkapena, eta hori atera da, ez? Bakoitza ze gaiak jorratu diran, azkenean, 300 karroza horietatik, uneko 98 Euskal Herriko askapen borroka. Ez dakit zer, presoen alde, ez dakit zer, eta natura, uneko 9 esan nahi du, hor sartzen ditugu, ekologismoaren alde, ez dakit, urolako kutsaderaren aurka, ez dakit zer, hor gai horrekin atean egiten guztia. Sozio-ekonomikoa, gauzen guztia, adibidez, etxebizitzaren alde edo holako gauzak. Ez hor, liburuan daukazute dana asalduta gutxi gora bera, ze gaiak sartu dian bakoitzean. Eta hori da, peskat izango zen orokorrean, baina oso importantea bai guretzako, azterketa diakronikoan ez, aztertzea etapaka zer bertaudan, ez? Ikusten dugu, eta isolundu ikusten, baina beko aldea izango zen lehenengo etapa, debeku arte, eta hor batez ere,
baserri giroan eta hori inurrituta zegoen zeuden karroza gehienak, frankismoan gaude, ezin zen alderrikapen argiak egin eta hola transmititzen zen, Euskal Naziotasuna batez ere. Hasiera batean, hori ziren, Euskal Jaia zen, Euskal Jaia, eta gehienak dira nazioak aldarrikatzeko eta hola. Eta bukaeran gai gehienak dira sozioekonomikoak. Ikusten baduzue, azkenengo 10 urteetan, 12 urteetan, gaiak, arroza da, gai sozioekonomikoak. Ikusten ditugu arroza, atzerteren aurka, elikadura soberaniaren alde, ez dakiz zer, eta dira dana gaiak oso ekonomikoak. Euskal Jaia, bihurtzen ari da, azkenean, edozein balore transmititzeko jai bat edo erakusleio bat. Eta gero balio bakoitzak hartu dugu, ez gara hemen denbora gehiagi arituko honekin, horre 10 balioak hartu ditugu, bakoitzak bere evoluzio soziopolitikoa, bere evoluzioa, balio bakoitzen evoluzioa aztertu dugu, etapa bakoitzean, lehen egiten genuen evoluzio soziopolitiko horren irakurketan, hartzen ziren etapa bakoitzean, nola jorratu dan, edo nola bizitu dan, balio bakoitzak etapa bakoitzean. Hori, errigitasuna, hori, 1970 hamarkada arte, zan erabateko aurretxun, baina pasada, baina hor jatzen dut, anekdota bezala, eta liburuan azalduta dago, baina egun prozesio zeuden urtean, urretxun herri batean, ez? Kristoma da, 3 egunetan behin egiten zen prozesio bat, 6 eliza zeuden, 1000 biztanle, baina gutxioko herri batean. Urretxun batez ere izan da, herri oso katoliko da. Eta, gero, jartzen ditugu beste komentario batzu, nola jorratu dan, eta hortik aurrera, jarri dugu, desagertze bidean dagoela, oraindik 10 asko egongo dira kristau berrian, hori izatea, ez dago esategi, baina ritoak eta holako gauzak gero eta gutxio jorratzen dira, bai oskontzak, bai bataiaoak eta holak gero eta gutxiko dira, eta, gero eta gutxio jorratzen den balioa dela horretxun esan daiteke. 1930 urtera arte, mundu gehiena zen euskalduna, hortik aurrera uholdeak etortzen dira migrazioenak, eta hor egiten da, hor egoten da beste gazteleraria, ordezkatzen hasten da euskera. Eta gero, Gernikako estatuaren menpe dago, gauden honetan, hor euskal legea sortzen da, ikastolak eta hola, eta hor lortzen da iztun gehiago gotea, eta asko zuztun gehiago daude, bertatuak hor daude, baina ez dagoena da erabilea bai igotzen da, baina ez proportzioa dago. Hori, eskatola eta hemen urdinan jartzen dut nire ondorioa. Nire liburua egin dut, beka bat eman diate eta nire entzukizuna zen ondorioak bai ematea, ez? Baina, guztoko ditzak bakoitza bere konklusio propioak ateratzea. Nik atera dut hori, orain erabileran jarri behar dela, konklusioa uste emakumena dela, baina jarri behar da erabileran, ez? Hemen, iztun asko daude, euskaldun asko daude, dakitenak euskeraz, baina erabiltzerako orduan, askotan ez dute egiten, eta baldin badago, hemen urretxun ez dakite justo eguneko 55-60 baldin bada euskalduna, gero egin eguneko 25 edo erabilera hortan dago, orduan desoreka hori gainditzeko erabilera eragin behar du, eta horretako plano pertsonalean edo eragin behar dara. Eta hori da, nire konklusioa, naziotasunarekin, egiten den azterketa ere bai, antzekoa, jartzen ditu lau mugarri, nola jorratu den, hasieran jotatzen, partidu bakarra edo ideologia bizekan alderdi bakarra, eta gero hori aldatzen zen eta sortu zen, borra fermatua jorratzen ez izan, gero bukatu da, hor rekorrio bat eman da,
eta naziotasunarekin emandako gorean kriston gatazka politikoa, eta hortan balio batzuk hor jorratu dira, hemen urretxun asko jorratu dira, eta piskat hor egiten da, liburuan egiten da, irakurketa hori ez. Kiroltasuna, hau bai asko praktikatzen da gaur egun urretxu, kristona, jartzen dugu ale batean, ederrenan, eta zenbat gauza egiten zian, liburuan jartzen zenbat kirol egiten zian egin diran ederrena frontoian, hokei eta dana jolastu da ederrena. Eta Goiarri izan da batez ere hemen urretxun eragile nagusia, eta horiekin entrevista egin genuen, hor dago. Eta gero orain, garaioetan, emakumea sartu dira, azkenengo 20 urteetan, kriston jende pila egiten du kirola, urretxun, pasada, Gipuzkoa osoan uste orokorrean dela, tabla batzuk eta konparazioak eta da exagerazio bat, zenbat jende egiten duen kirola hemen. Eta, emakumean jende nagusia, osasuna, hori da, bakarka da egiten da, spinning, bestea, hori gauza pila daude, asko jorratzen ari dela. Eta, azken finean, kiroltasuna ez da balio bat. Ez dakit, esoterioa da, ez dakit, zaila da definitzia kiroltasuna balioa ez dela, baina uste igual beste balio batzuk, hezkuntza mailan erabiltzeko, kirolak asko erabiltzen dira, ez? Ez dakit, galtzen ikasteko, bestelako baloreak, fair play, eta horako gauzak irakasteko, nik uste balio bat oso osasuntxua da, ez? Gero ekologismoan ere bai oso gutxi jorratzen den gauza bada, uste dugu baitez ere Euskal Jaian agertzen diren karrozen gaian, gaietan gero eta gehiago ateratzen, azkenengo hamarkadako gauza bada, gero eta gehiago agertzen ari den balore bada, horren jarri dugu, ez du izan olako kriston hori hartzuna herri honetan ekologismoa hori argi dago, baina guztiet jarri dugu, etorkizunean guzti dugu, gero eta gehiago, izango duela gako hemen kriston hori hartzuna. Gauza pila bat, sortu ziren hauen dela urte asko, beste herri batzuetan dezaketu indiena eta urretxun ez. Urretxun hori mantendu da, eta hori bai, uste eta azpimarratu beharreko gauza badala, eta balio aztertzeko orduan, importantea dela. Gaztelekuk uste da nahi duen, azkenengo 30 urte eta piko, bitxo eskola azkenengo urte hauetan dauken hori ez, boom hori, eta hori ez. Eta gero, beste gauzarkatu dut parte hartzea, parte hartzea herrian, eta gero parte hartzea nola ematen den, ez da gehiagi sakondu honetan, baina interesatea zen, ikusi talde bakoitzan nola antolatzen den, eta zer nolako antolaketa maila daukan, eta batez ere gaztelekun azterketak egiten, eta nola aldatu da jendea, antolatzeko era nola aldatu da. Eta kuriosoa da, eta uste dut gauzak hobera bikoaztela ez. Asko da esatea, urretxu bartasuna existitzen dela. Niretzako, herri txiki batean, azkenean, noski norbera, badauka horrelako nortasun berezi bat, eta niretzako, ni nola definitu nortasun hori, orain arte definitu diren balio guzti horiak, izango balitz holako galdean zabitzan, hemen botatzen zugatz gehiago, gutxigo, eta hola ateratzen da, eta pimenta, eta bestea, azkenean, urretxu dauke, naziotasuna, legitasuna asko, egon da, gero eta gutxigo dagoena. Naziotasuna, euskaltasuna, jaizaletasuna oso garatuta. Eta gero beste gauza batzu, toke txiki batzu dituena, desberdina egiten dituena, dutena urretxu usteko lan, eta nola joazten. Orain da horrela, orain da 50 urte desberdina izango zen, eta hemendik 50 urtetara, urretxu gaztumen arteko harremana nolako izan da, nire bai, repaso txiki bat egin dut, ikusteko, gauzak, nola diren, garatzen, gara batean, harrika ibiltzen zidan, eta harremana bestera batekoa da, eta hori bai positiboa dela uste dut. Eta ondorio nagusiak, azkenean txuten da askotan balioak galtzen ari diran,
zuten da, ez, batez ere jende heldua edo apaizak eta balioa galtzen ari izate, ez da gizuen hemen bakoitza egiten du berea. Nik uste dut ez, nik uste dut hemen hartzen den bezala, liburuan ikusi daiteke hemen balio batzu daudela, oso sendoa dienak, eta jorratzen direna, urretxun eta bere nortasun propioa ematen diotena. Eta gertatzen da, orain dela 30 urte arte, 40 urte arte, hemen bakarrik zegoena balio sistema bat, kristaltasunen baloreak oinarrituta, eta hortik ateatzen zana, zen, sargibeltz bat, edo zaitzer. Eta hoina ez dago, ja. Orain, ja ez da balio sistema bat bakarra hemen dagoena. Orain da beste balio sistema bat, kristaltasuna, beste batzuen artean, eta orain, nik uste gaudela transizio batean. Gaude transizio batean, nun kristaltasuna ez dago, eta sortzen ari da beste sistema batzu, nun ekologismoa, pertsonaien arteko harremana desberdintzen hasi dira, desberdinak izaten hasi dira, justuagoak, emakume eta gizonen arteko harremanak, eta nik uste dut hortan gaudela, ez? Eta gero beste hipotesia zen, ea individualismoa nagusitzen ari zen, hori esaten zen ere bai, batez ere, nola gure ikuspuntu teorikoa zen, taldeak daudela, taldea direla subjetoak herrian da balorea jorratzen dutena, importantea zen ere bai, gai hau ikutzea, pixkat eta ondorio batzuk ateratzea, eta ikusi dugu, igual jendeak bizitzen dituela baloreak bestera batean, ere bai. Garai batean, kristaltasunaren garaian edo, mundu guztia, herrito batzu zituen, utezaren bezara, prozesiora, jaira, eta iaia, garai batean, bizitzako arlo guztiak, iaia, zeukaten gida bat, eta hori jorratzen zen, eta listo, eta orain bakoitza aukeratu behar du, zer egin behar duen, bari dago olako individualizazio prozesu bat edo individuazio bat, balioak bizitzeko orduan. Eta hori izango zen pixkat beste ondorio bat, ez. Eta, besterik gabe, eta gero, ondorio nagusi moduan edo ekarpen moduan aurrera begira lantzeko, elkarteak nahi badute eraginkorrak izatea, nik uste eremu pertsonal hori jorratu behar dutela. Hor daude, garai batean, jendea parte hartzen zuen, dugu bezala, mesa tokatzen zen, mesa, edo manifestazioa tokatzen, manifestazioa, eta horrein gehiago landu behar da, euskera mailan, esaten den empowerment, empoderazioa, edo ez dakit nola euskeraz, zean poterea eman pertsonari, rekursoa, bitarteko psikologikoak, pertsona bezala garatu, euskaraz aritu izateko. Eta hori berdin gertatzen da, euskararekin, berdintasun honekin, ekologismoarekin azkenean, nahi badugu eraginkorrak izan gizarte honetan, balio bat jorratzeko orduan, nik uste interesantea dela, eremu hori lehentasunezko izatea. Eta ez utzi, bakoitza, multzoka, goazen hemendikan, edo modan hartzen den, edo ez. Baizik eta benetan, guztien mundu mailako tendentzia badela, eraginkorrak izateko, eremu pertsonaleki jorratzea. Eta, kristontxak bat sartu dizuet, baina ez daki gogoak sortu dira liburua iratutzeko, baina nik uste merezi duela, anedota batzuk ere bai sartu ditugu, pixkate errezago irakurtzeko, errezago esateko, anedota batzu sartu ditugu, balio bakoitzaren definizioa, erakargero izateko, eta hori izan da dena. Ez dakit galderan bat baldin bat azute. Nik irakurtzen lehenengo aldin, balio onpekaz ez zela gotortzen liburua, eta asko honetu izan zen. Ez dakit hori izan dira. Bai. Urretxuartasun balio horren zen hondi bat izan, karta astronomiko movimendu horrek izango da. Bai, zalentzapia izan ditu negia da, porque, hor maila, soziologikoki maila desberdina daude. Hor dago, kultura orokorrean, gero nazioa, gero herria, gero
familia eta gero pertsona, ez? Osea, hor daude, kapa desberdinak, soziologikoki aztertzeko garaian, ikusi daitezkenak, ez? Horako kapa desberdinak. Eta, nun sartzen da hor, herrian, sartzeko ez dakit, nik kuadrillan edo jarriko nituzke, pixkat, ez da sujeto herrian, hor, zabantzak izan ditun, baina jarri ditun, pixkat, kuadrillan ere muan, zerbait barrura begirako gauzetan, eta ez herrira begira egiten gauza, bueno, garai baten ikuste dut elkarri gastronomikoak bai egiten zituztela gauzak, osea, ez dakit egiten zituzte, ez dakit mus txapelketak, edo besteak guain ez zituzten egiten, baina, bueno, zeukaten elako, ez, espiritu ludiko bat, edo, bueno, azkenean kanpoan utzin dituen,